Kaixo, bideo honetan ikasiko dugu zertarako erabil dezakegun Wiriza. Lehenengo adibidean ikusiko dugu nola azterketa bat prestatzeko erabil dezakegula. Ekuazio editorea izango balitz bezala. Idazten dugu nahi dugun testuak, izena, data edo betikoak, eta hona hemen zatitxo bat. Kasu honetan, hainbat deribatu kalkulatu behar dira. Behin idatzita, hemen honen ostean, idatzi dut hilena, gero, inprimetuz gero, kalkulatzeko aukera izateko, eta horrela, azterketa ebatzia izango gu. Dagoen moduan, demagun hau azterketa dela, hemen dugu inprimatu aukera, gogoratu honekin, barra hori guztia ez dela inprimatzen. Baina bai, inprimatzen da blokearena eta marra hauek. Ez dakit hori itxusia dela deritzezuen. Inprimatuz gero, fotokopiak atera eta ikasleek eman. Edo, nahi baduzue, webgune batean txertatu ikasleek ariketak egiteko eta haiek bakarrik zuzentzeko. Kalkulatu botoiarekin, emonez gero, bakoitzean izango bakoitzaren emaitza. Eta horrela, guztiok izango gu azterketaren ebazpen. Orain hori ez ikusteko, badakizue, hemen emaitzak ezabatu. Bigarren adibidean ikusiko gu ariketak egiteko, baina hementxe bertan, online. Eta zuzentzeko aukera izateko bai. Adibidez. Parentesiak zelan kokatu dagokion emaitzak lortzeko. Hemen idazten dugu. Txertatu parentesiak behar direnean emaitza zuzena izateko. Ikasleak hori ikusita, ipini behar dira, behar diren parentesiak zuzena izateko kasu honetan, adibidez, lehenengoan -12 lortzeko, parentesiak hemen kokaturik, parentesia, hemen beste bat, hemen galdera ikurra ipintzen dugu, sakatu botoiarekin emanez gero, emoteko erantzuna. Ziur, emon da horrek esan nahi du, ondo egin dugula. Atzerantz hori ezabatukot. Eta parentesia hauek nik ipinitakoak desagertzeko, desegin honekin egingo. Bat eta beste bat. Horrela, ikasleak nahi beste, saiatzen da, emaitza zuzena lortu arte. B apartaduan, beste motako ariketa daukago, zatikien arteko konparazioa. Bete utxuneak, handiago, berdinketa, edo txikiago ikurrekin, erlazioak zuzenak izateko. Hemen, zatikien artean, sartu dugu kutsa bat. Kutsa hori lortzen da, botoi honekin, argumento utzerekin, behitu, pinikot hemen beste adibide bat, ia, erdia, konparatzeko, bi erenekin. Hemen tartean, txertatzen dugu, argumento utza bat. Hemen ez ere ipintzen badugu,
kutxa utzik agertuko da, idaz dezakegu letra bat, edo galdera ikurra, edo zer ez. Horrela utzikot, eta hemen agertzen da kutxa bat. Bueno, ikusten duzue, tamaina desberdina dela, aurrekoan sartu nituen hutsune batzuk, eta horrezagatik tamainan aldatu da. Hemen ez sartu eta dagoen moduan agertzen da. Haiek jakiteko ia ondo egin duen, horren ostean, teklatuarekin, galdera ikurra ipintzen dugu. Adibidez, ipiniko txikiago. Osatzen dugunean, kutxa desagertzen da. Ia egia den, bai, hau, baino txikiago dela. Ziur, erantzunarekin badakigu ondo egin dugula, faltsu, txarto egin dugula. Emaitzak ezabatu, eta idatzitakoa desegin ingot. Eta hori be, zegoen, ezabatu ingot. Besterik ez.